Bizkaiko aldo nagusi Jose Luis Bilbao karrera egin dio UNESCOren natur zientzetako zuzendari orde nagusi Gretzen Kalonji Andreari, ura Bilbao dela baliaturik. Alabai da, aitortzak italdi bat egin nahi izan dio aldo nagusiak nazioartean den zientzilaririk entzutetsuenetariko bati, munduko hainbat herrialdetan zientzaren arloan egin duen lana goraipatuz. Miren Josune Ariztondo kulturako foro diputatua eta Josu Madariaga ingurumenekoa ere izan dira topaketan. Zientzilari estatu batuarraren bi egitandi handi nabarmendu dituzte, bai Ariztondok eta bai Madariagak. Ingeneritzaren irakaskuntza bestelakotzea, ala emakumeen nola ordezkaritza aurriko talde txikien ikuspuntutik begiratuz, batetik eta bestetik, unibertsitateen nazioartekotze ereinkorragoa lortzeko eredu berria bultzatzea. Kalonji irakasleari harrera egin ez bada Bizkaiko aldo nagusiak berriro adierazina izan du bere sineste sendoetako bat. Alegia, unibertsitatearen eta zentzaren eskutik datorkigun berrikuntza dela, edozein herrialderen garapenari eusten dioten zutabetako bat.